egunotan NS Iruleberpetik pasa garenok ikusi dugu Troia parean semaforo bat ipini dutela. Horrek eragin ditu joan etorrian hainbat gora bera. Bueno, dena den arazoa konplexuagoa da, ez? Askok eta askok oinez egiten dute Troia pareko tren pasabidetik Ugaldea industria gunerako bide hori, 100 metro inguru izango dira, baina arriskutsu xamarra da, ez? Ez dakit hori konpontzeko zein da onartu den egitasmoa, onartuta ote dagon, zein da Troiako pasabideari eta errepideari eman nahi zaion soluzioa. Bidegorria da, akaso, zein da udalak daukan horreren hasten dira, ez? Lehen oitzin dugu, eskumenak ere, errepideenak, diputazioak direla uste dut. Ze proiektu dago hor, udalak ze egin nahiko luke hor? Bueno, ezin dugu ahaztu nondikan datorren gaia. Eta ezin dugu ahaztu aurreko legealdian, ETS, Eusko Trenbide Sareak, udalarekin elkarlanean, landu zuela proiektu bat eremu horretarako. Eta proiektu horrek soluzio ematen ziola alde batetik tren pasabideari, beste alde batetik errepideari, goiko pasarela bat egiten zalako, eta eraberen soluzio ematen zion Troia eta Ugaldea industrialdea bidegorri batez lotzeko. Eta justu, bidegorria Ugaldearaino karriko bagenuke, erraztuko luke herri sarrera arte egitea bidegorria. Eta proiektu hori bazegoen, ETS-en aldetik bazegoen borondate bat aurrera egiteko, eta proiektu hori atzera bota zuen diputazioak esanez kostu handiegia zuela. Eta ondorioz, erakunde bakoitzak, administrazio bakoitzak, erantzun dio bere modura berari zegokion zatiari, alegia. Tren pasagune hortan ETS-ek barrerak egin ditu, eta diputazioak zer egin du semaforoa jarri eta zebrabidea jarri ez. Erakunden arteko koordinaziorik gabe, bakoitzak bereari bere soluzioa topatu dio. Esan behar dut gainera, diputazioak obrak hasi ditula, udal honi abisurik eman gabe eta jakinaren gainean jarri gabe, gure ustez, obra hori beraiei egitea zegokien, baina errespetu, instituzio arteko errespetu falta handi bat. Herritarrei abisatu ere, ez? Obrak egongo direla eta jakinarazpen bat, ez? Bai, eta guk ikusi dugu ze obra ziren, semaforoak ikusi ditugunean. Orduan, bada hori ere nahiko adierazgarria. Eta esan behar dut ulertzen dugu guretzako zerbait da, lehen ezer ez egotetik zerbait egotera bada zerbait, baina inondik inora ez da, gure ustez, eremu horrek beharko lukeen soluzioa. Aurreko legealdian soluzio egokin bat landu zen, soluzio integral bat, 3 arazoei konponbidea ematen zien proiektu bat landu zen, eta gaur egun daukaguna dira barrerak, eta beraz ze gertatzen zaigu, arazoa, bidegorriaren arazoa hor jarraitzen du. Nola lotu benetan Troia edo Txikierdi eta herri sarrera, ez? Hor esan behar da, aurrekontuetan ere, partida bat jaso degula, hain zuzen ere, egin zuen proposamen bat, jaso dugu, eta proiektu bat landuko dugu ikusteko zein izan daiteken aukera egokiena bidegorri hori egiteko. Baina eraberen esan behar dut ere hori egitea diputazioari dagokiola. Orduan, EAJak udalari egiteko eskatu digu, egingo dugu, arrazoi batengatik uste dugulako, benetan lehentasunezkoa dela, eta mugikortasun jasangarriaren norabidean proiektu estrategiko bat dela hori. Eta eraberen, esan berra gainera, momentu honetan, udalak badaukala beste proiektu estrategiko bat, eta da herri sarrerako biribulgunea. Azkenean biribulgune hori eta bidegorri hori lotzen direlako momentu batean. Eta aurreko legealdian ere hainbat hartu eman izan ziren diputazioarekin biribilgune hori egiteko, azkenean rotonda horren eskumena berriro ere 654 hitz egiten ari ganean diputazioarena da, eta diputazioari dagokio proiektu hori gauzatzea. EAJaren egitasmoak
gutxi asko udaletxeko aurrekontetara aurkeztu duna, eta zuek zure aurrekontura jaso dezuen hortan, zer da, proiektu bat garatzea, ze gero idaztea, ze gero Foru Aldundiari dagokio ejekutatu Foru Aldundiari dagokio. Eta beraz, proiektua idaztea ere, beraiei dagokie, baina ulertzen dugu, guk hartu dugu gure gain, etxeko lanak egiteko, lanak aurreratzeko, eta inoiz, diputazioak borondaterik izango baluke ja partida zehatzekin proiektu horiek jausatzeko, esateko proiektua hauxe da, ez? Eta ja lanak eginda eduki ordurako, orduan, Bidegorriaren proiektua idazteko partida bat jaso dugu, baina momentu honetan ere, esaten duen bezala, herri-sarrerako biribilgune hori egiteko proiektua idazten ari da udala. Diputazioak orain arte begionez ikusi du proiektu hori, ikusten du Usurbilek behar duela rotonda hori herri-sarreran, baina, esan bezala, borondate hori edo begionez ikusten duen hori ez da ezer zehatzetan gauzatu, beraz. Hor ere, kontratatu da enpresa bat, eta enpresa hor urtean maieran jasoko dugu proiektua, biribilgune horrena, eta elkar lotuta daude, eta orduan ikuste genuen EAJak hor egintzun proposamen bat, nun berriro diote Altzion Diputazioari eskatu, baina guk jaso dugu, ikusten genulako momentu honetan horretan ari ginela, ikusten biribilgunearena eta Bidegorriarena ere batera joan behar du, eta horretan ari geha. Nire aldetik behintzat, azkeneko galdera, Hurbilagok herri merkataritza sustatzeko lanean jarraitzen du, era berean eta okerrez bagaude, Hurbilek bere gunea handitzeko egitasmoari uzten dio, zertan dira gauzak eta honen harira zein daude gobernuaren jarrera? Hurbilen inguruan esan, Hurbilek udaletxean inoiz ez du aurkeztu modu ofizialean, eskaera zehatza ez dio egin inoiz udalari proiektu zehatz batekin behaien merkataritza gunea handitzeko. Baina aldian izan diren harremanetan asmo hori azaldu izan du, proiektu bat landua ere badu, nondik nora joko izango litzateken handitze hori. Edo nola ere, gu ere gai honekin kezkatuta gaude, azken aldian entzuten ari garelako han eta hemen zenbat proiektu dauden, bai merkataritza gune handiak egiteko edota daudenak handitzeko, ez? Oraintxe pil-pilean dago Zaldunbordako astakeri hori, Garbera handitzen ari dira, Ilunbe handitzeko, Lasarten ere Teresategin badago proiektu bat, berriki Merkadona egin dute, Lasarteko udala ere Michelingo eremu horretan beraien lur eremuan ere Lidl bat, gasolinera bat, hotel bat eta bideratzeko proiektu bat ere badu martxan. Eta beraz, uste dugu proiektu guzti horiek benetan gauzatuko balira, hitz egiten ari gea, Irundik Usurbilgo lur eremu honetan korridore komertzial erraldoi bat osatuko dela, hitz egiten ari gea, 200.000 metro kuadro gehiago, gaur egungoaz gain gehiago okupatuko direla jarduera komertzialetarako, eta horrek izugarrizko desestabilizazioa, desegonkortasuna ekarriko diola sektoreari eta noski gure herrietako merkataritzari ia konponezinezko kalte bat eragingo diola, ez? Eta beraz, guk Bildu askotan eskatu izan du, eta udal gobernu honek ere, eta udal honek ere plenoz eskatu izan dio Eusko Jaurlaritzari, esku hartzeko, gai honei adarretatik heltzeko, eta benetan sektorea arautzeko, neurriak hartzeko, aurre ikusten den guztia garatuko balitz, oso egoera larrian geratuko litzatekelako dena, ez? Orduan, testuinguru hortan, testuinguru zaila da, gero hor daude ere bai merkataritza elektronikoa, gure herritarren gure erosteko itxuren aldaketak, eta guzti horrek eragiten du herriko merkataritzan, ez? Eta aldiz guk uste dugu herriko merkataritza badela zaindu beharreko sektore bat, eta
zaindu beharreko sektore bat izateaz gainera, nondik nora jo behar duen ere definitu behar dugu, ez? Justu guri tokatu zaigu legealdi hasiera honetan, herriko merkataritza eta ostalaritza bizi berritzeko plana berritzea tokatu zaigu, eta iruditzen zaigu testuinguru aldakor eta zail honetan, ezinbestekoa benetan, eta guk hala uste dugu dela, herriko merkataritza sektore estrategiko bat dela, gure herriaren garapenean, ez soilik garapen sozialean, alegia, guk ez ditugu persianak botatako komertzioak ikusi nahi gure herriko kaleetan, horrek sozialki zer egin du, baina baita ere ekonomikoa, ulertzen dugu merkataritza ekonomikoa, gure tokiko ekonomiari begira ere ekarpen garrantzitsu bat egiten diola, ez. Baina nondik nora jotzeko, zeintzuk izan behar duten ildo estrategikoak, zeintzuk izan behar duten lan ildoak, zer indartu beharreko zerbitzuak eta zer ez jakin aurretik, ezinbestekoa zen diagnostiko bat egitea, informazio bilketa bat egitea, ezagutzea zeintzuk diren usurbildarren erosteko ohiturak, eta horregatik jarri dugu martxan azterketa bat, SIADECOren eskutik lantzen ari dena, esan bezala informazio reala eman dakigun, diseinatu nahi dugun plan berri horri begira, ez? Orduan alde batetik 600 herritarri telefono bidezko inkestak egiten ari zaizkie, inkesta luzeak eta zabalak benetan erosteko ohitura hoien atzean zer dagoen jakiteko, baina era berean oso importantea da ere bai, herri honetako merkataritzan, ostalaritzan, zein zerbitzuetan aritzen diren profesionalak ere banan-banan elkarrizketatzen ari dira, ikusteko diseinatzen dugun horri aurre egiteko merkataritzarik badaukagun herri honetan, bai edo ez, ikusteko espektaktibak, ikusteko ere beraien epe motzeko asmoak eta zeintzuk diren, ez? Eta beraz, informazio oso baliotsua uste dut lortuko dugula merkataritza plan berri hori egiteko, plan ambizioso bat, eta uste dut benetan berriro ere, eta Udalberrin horrela idazten nuen, herri erronka baten aurrean gaudela, usurbilen garapenari begira, erronka garrantzitsu badela, eta horretan berriro ere herritarrak, kasu honetan sektorea, merkataritza sektorea eta udala eskuz esku aritzea, importantea da, ez. Ezakit beste zerbait gehitzekorik baote duzu? Bai, leheno inbertsio ez hitz egin dugu, eta badago nire ustez hurrengo urteko aurrekontuetan, zein hurrengo urteetan, udal honetatik egingo dugun inbertsio potolo bat, eta hori da bizikidetzan sakontzeko inbertsioa. Eta zer da hori, aniztasunaren gaiari benetan aderretatik heldu eta erreparatu nahi diogun gai bada, ez. Gaur egun migrazioa esango nuke gai zentrala dela mundu osoan, ikusi besterik ez dago zer gertatzen ari den Mediterraneoan. Gaur egun dauden gerrate, gosete eta autoritarismo eta faxismoaren inguruan zer nolako migrazio oldeak eragiten ari diren, da ni uste hurrengo urteetan ugarituko dira, eta beraz, ni uste gaur egungo gizartearen erronka badela aniztasun horren kudeaketa egoki bat egitea, gure herrira iristen diren jatorri, hizkuntza, erlijio edo identitate aniztasun horren kudeaketa egoki bat egitea, eta gizarte honen erronka den einen, ulertzen dut usurbilen erronka ere badela. Eta gainera, gure premisa oso garbia da, eta da aniztasuna ez dela mehatxu bat, aberastasun bat dela, eta beraz, aniztasuna auzo edo herri honen kohesio sozialerako elementu bat izan behar dula, ez? Hori oso erresa da esatea, baina asmatu egin behar dugu horren kudeaketan, uste horrek eskatzen digula plangintza bat, eskatzen digula bide horri bat, ez? Eskatzen dula, benetan
elkarra aitortzan edota elkarre errespetuan oinarritutako herri ekimenak abiatzea, eskatzen dula aniztasuna balio positiboan landuko duen herri ikuskera bat lantzea, eta eskatzen dula jatorria edozein dela ere herri honetan bizi diren herritar guztiek aukera berdintasuna izatea. Eta hori da legealdi honetan landuko dugun proiektu, egitasmo deitu nahi den bezala, estrategiko handiena, eta horretan asmatzen badugu hori bai dela herri honetako bizikidetzan egingo dugun inbertsiorik potoloena. Baina jakiteko nola kudeatu datorkigun migrazio uholde berri hori, gure ustez oso inportantea da ere bai herri honetan, aurreko hamarkadetan herri honek bizi izan zituen bestelako migrazio uholde horiek nola kudeatu genitun jakitea, alegia. Denok dakigun nola 60-70 hamarkada hortan, batez ere Espainiako herrialde ezberdinetatik bizi hobeago baten bila Euskal Herrira etorkin asko etorri zirela, eta ni uste orduan egin zen kudeaketa txarraren ondorioak tan gaudela, eta oraindik ere, ni uste gutxiago, baina oraindik ere eremu batzuetan erdal eta euskal komunitatea bizkar emanda bizi da, eta beraz, inportantea da zauriak irikitzeko inolako asmori gabe, baino bai ikustea, aztertzea, ze jarrera hartu genuen migrazio uholde aurren batzuek eta besteak, nola begiratu genion elkarri, ze diskurtso eraiki genituen, batez ere, esan dudan bezala, datozkigun migratzaile berriei begira bestelako kudeaketa bat egitea. Eta datorren urten, jaso dugu partida bat, hor azterketa bat, diagnosi bat, herritarrak hizketan jarri nahi ditugu horren inguruan, eta hori izango da datorren urten egingo dugun egitasmo bat, oinarri bat, esan bezala 3 urterako, legealdi honetarako aniztasunaren kudeaketa egiteko bide horri bat egiteko. Eta gero udalaren berrantolaketa ere. Eta bestetik, denbora gutxi damakigu udaletxean, etorri berria gara, baina jadanik ikusi ditugu hutsune edo gabezi batzuk, alegia uste dugu iritsi dela momentua kanpora begira jarri bai, eta kanpora begira gaude, legealdiko plana horren lekuko da, aurrekontuak horren lekuko da, baina iritsi da momentuare bai udal barrura begira jartzeko ere, eta udalaren berrantolaketa bati ekiteko. Berrantolaketa zergaitik deitzen diogu, aldi beren 4 lan ildo jarriko ditugu martxan, eta 4 lan ildoko horiek ere bakoitzak bere erreflejoa dute aurrekontuetan. Alde batetikan udalaren digitalizazioa. Uste dugu atzeratu ezin daitekeen erronka bat dela administrazio elektronikoarena. Oro har gizarte honek duen erronka bada digitalizazioa, eta Usurbilgo udalak ere erronka horri eutsi behar dio, eta herritarrei udalarekin harremantzeko modu berriak eskaini behar dizkio, eta modu telematikoak eta digitalak eskaini behar dizkio, baina hori ez da egun batetik bestera egiten, transizio bat planteatzen dugu gaur egungo funtzionatzeko modutik funtzionamendu berrira, horrek etxe barruan eta udal funtzionamenduan, metodologian eta aldaketak eskatzen dituelako, eta beraz datorren urten ekarriko dugu pertsona bat, programa bat osatu dugu gai honi heltzeko. Administrazio elektronikoak martxan jartzea esan nahi du espedienteen kudeaketa goiti bera aldatzen dela, kudeaketa berri bat eskatzen du, eta horrek bere horretan ekarriko du artxibo sistema berri bat eratzea. Eta beraz, gure asmoa bada noski artxibo sistema berri bat eratzea, baina horretarako ere eskatzen du gaur egun udal honek daukan artxibo zarrari esku sartzea eta artxibo zar hori txukuntzea. Eta horretan ari gara momentu honetan ikusten zer dagon, zenbat paper eta zenbat espediente dagon, diagnostiko bat osatzen ari gara ikusteko, guzti horretatik zer duen balioa artxibatzeko eta zerrez eta zer xautu behar den, eta hori ez da bat ere prozesu erraza. Eta aurre ikusten ari gea jadanik, artxiboa, hori dana txukunduta, artxiboa udaletxeko ganbaratik atera beharko degula eta beste noa baitera eraman.
Eta gure ustez toki ona da horretarako udalak kale nagusian daukan lokala, alegia gaur egun burua handiak gordetzen diren lokal hori, baina ora berean esaten duguna da lokal hori ere baliatu behar dugula, artxiboa eramateaz gainera bestelako udal zerbitzu batzuk eramateko. Baina erabakitzeko ze udal zerbitzu eraman nahi ditugu, egin nahi dugu gaur egungo eraikinaren inguruko azterketa bat, alegia, antolaketa kaotiko xamarra dago udaletxean. Azken urtetan sortu diren beharrei ala moduz edo ahal izan den moduan erantzun zaio, baina uste dugu honek beste antolaketa bat behar duela eta beraz eskatzen digu espazioaren antolaketa berri bat egitea. Espazio falta da ez, kasu. Espazio falta dago udaletxe honetan eta zerbitzu batzuk, departamentu batzuk hobeto antolatu behar dira eta horrek eskatzen dugu, jakinda eraikina hau da, jakinda eraikinen aldamenean badaudela udal lokal batzuk, nola egiten dugun azterketa bat ikusteko departamentu bakoitzan nun eta nola kokatuko ditugun, eta horrek ze berrikuntza eskatuko dizkigun eta ze inbertsio eskatuko dizkigun, ez? Eta beraz, azterketa horretatik abiatuta, 3 urterako inbertsio plan bat egin nahi dugu, udaletxea eraikin bezala berritzeko. Eta 4. lan ildoa da kalitatezko enplegu publikoak sortzearena. Administrazioan ikusi dugu, ez soilik Usurbilen, oro har interinitate maila edo tasa altua da, eta gainera Usurbilen ere administraziora sartu zen lehen remesa hori jubilatzera doa. Eta legealdi honetan jubilazio dexente ditugu udaletxean eta horiei aurre egin behar zaie, eta beraz baliatu nahi ditugu jubilazio horiek ere hainbat postu edo ardura berrantolatzeko. Eta horrek eskatuko digu opeak ateratzea eta datozen urteetan udaletxean ope dexente atera beharko ditugu, horrek esan nahi du guztiarekin. Baina esan dudan bezala, barrura begira jartzeko tenerorea iritsi da, denek esaten digute eta langileek esaten digute determinazio oso sartu dugun gai bada, erronka bada, erabateko konpromisoa daukagu horrekin, baina guzti horretan gure jomugan herritarrak daude, benetan usurbildarrei kalitatezko udal zerbitzu bat ematea eta gaur egun eskaintzen dugun zerbitzua baino eraginkorragoa ematea, ez? Eta horrek ere bere urtez urte, bere partida zehatzak bideratzea eskatuko digu aurrekontuetan eta datozen urteko aurrekontuetan jadanik badaude partida batzuk. Esaterako esan dudan bezala, administrazio elektronikoaren gaiari heltzeko pertsona bat kontratatuko dugu, artxiboaren txukunketa lana egiteko ere esleipen bat egin behar dugu, 50.000 euro bideratuko ditugu, gaur egun artxibo zarra txukundu xautu berdana xautzeko eta artxibo sistema berria egiteko, eta baita ere beste diru partida bat bideratuko dugu udaletxearen eraikina espazioaren antolaketa hori egiteko azterketa bat egiteko. Azterketu nahiko genuke datorren urtean, azterketa hori eskuartean eduki, ikusteko urtez urte, ze berrikuntza egin behar ditugu modu eskalonatu baten, azkenean hemen zerbitzu, herritarrei zabaldutako zerbitzu bat eskaintzen ari galako eta guk udaletxea ezin deulako itxita edukistak izan denboraz, obra horiek egiteko, beraz, modu plangintzatu baten egingo dugu hori. Oso ondo, eskerrik asko tarteo eskaintzagatik.